Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzaren laguntzarekin kulturaren aldizkaria. Ale honetan, Alexander Tapia Perurena. Aurrekoan hasi ginen da, oraindik ere beste batean itzuliko gara, ezagutzea merezi baitu, garrantzizkoa baita eta ia ezer ez dakigu Alexander Tapia Perurenaz. Ia utzetik hasi behar dugu haren ezaguera egiten, eta hortaz parte bat baino gehiago eskaini nahi diogu. Iruñan egin berri dira Tapia Perurenari, Nabareriako euskal olerkariari eskainitako saioak. Besteak beste, Jose Miel Biradorren azalpenak entzun ditugu. Beak egindako ikerlana eta divulgaziorako prestatu dituen materialak dira, ezagutzen nahi geranak. Bi zati nagusitan egin du hitzaldia Jose Miel Biradorrek, alde batetik Tapia Perurenaren biografia eta personaren ibilbideari doazkionak hartuz, hurrengo baterako utziko ditugu idatzitakoak alegia obra eta hoien azterketa. Jose Miel Birador hizlari, nortzen Alexander Tapia Perurena, honi buruzko azalpenak segidan. Gutxizko da Alexander Tapiaz euskal literaturaren ikerlariek esan dutena. Ez da bakarra, baina norberak bere arantzak baditu, eta lerrok izkiratzen dituen honek, iruñarra izaki, Tapiarekiko mindura darama barnean. Bada, inoiz izan aldira garaionak lirikarako, neronek ez ditut ezagutzen behin. Tot gaitezen gaira ordea eta probez ezagun aukera zerbait tajuzko ekartzeko. Hau da, gutxitan ematen zaigu aukera poesiari buruz hitz egiteko, poetei buruz hitz egiteko, beraz ez dute denbora desaprobetxatu nahi, eta saiatuko naiz pixka bat Tapia Perurenaren berriz ere, ikustegi laburra, baino alik eta osatuen ematen, eta gero bere olerkien alorkien gaineko alako repaso bat, ez? Baki zaila dela alako programan jarrita den bezala azterketa estilistikoa, ez? Nahiko, agian izenburua handia da, ez? Baina, besterik gabe alako hegaldi bat egingo dut bere olerkien gainean pixkat ikusteko zer egin zuen, nola egin zuen eta ze asmoekin, ez? Eta nola baitere, gonbita izan dadin, zuek ere, bere poemak irakurtzeko. Lehenik esan, Tapia Perurenari buruz egin diren ikerketak jadanik badirla batzuk. Ikerketak edo aipamenak edo behintzat gaitzat hartu denean ja ez da aldi bakarra, ez? 89an liburu atera genuen hemen Iruñeko udalean, bere 22 poemekin okerrezpanago, eta hor lehendabiziko hurbilketa bat izan zen eta nolabait deskubrimendua. Deskubrimendua nik uste dut Iruñarrondako naiz eta gero ohiko bibliografietan Jon Bilbaorena eta olakoetan aipatu, ez? Baina behintzat Iruñako euskaltzaleondako izan zen orduan deskubrimendua, nolabait esateko, ez? Jaio zeneko mendeurrenean. Handik gutxira hitzaldi ziklo xumea antolatu zen hemen Iruñan, okerrezpanago, eta, maiatzan izan baldin bazen liburuaren aurkezpena, irari aldean izango zen ziklo hura, hainbat pertsonek parte hartu zuten, garaiko giro literarioa, eta, beste kontu batzuk aipatu ziren, eta nahiko ekarpen interesgarri izan zen nire ustez, ez? Handi gutxira, Jose Maria Satrustegik bidegileak bilduman, nik uste dut, bilduma esaguna, zakit izan daitekela, hainbat euskalarien bizitza eta lanak eta milagroak biltzen dituena, hor interneten ikusgai dagoena gainera. Beraz, Satrustegik horra atea zuen Alexanderren inguruko alako folletoi bat, eta bertan gauza interesgarri asko batzuden, esate baterako material grafikoa, nik uste dut ordura arte ez genelako ezagutzen Tapiaren argazkiak eta ez bakarrik Aunamendi argitaletxean argitatuta zeuden argazkia, ez? Azkeneko saioa izan zen 2006an, beraz iazko maiatzan ere bai, Biurdana Institutoan antolatu zen irakurketa publikoa. Bertan, Larreko, Manezaundi eta Alexander Tapia Perunaren testuak irakurgai egondu ziren, eta beste aukera bat izan zen nolabait Tapiaren lana kalera ateratzeko, ez? Eta azkenik, aipatuko nuke beste puntu bat, nahiko ez ezagunan ere ustez, gutxi batzuk bakarrik ezagutzen dutena edo,
Eta saiakera bat egondu da, liburu atera zenetik behintzat, bigarren hezkuntzako kurrikulumean Tapia Perunaren izena sartzeko, eta egia esateko gutxi dira gure hezkuntza kurrikulumean hemen Nafarroan ditugun Nafar euskal idazleak, Nafarroko euskaraz idatzi zuten idazleak. Eta behintzat saiakera hori egondu zen, okerrezpanago posaketa baterako gaitegian sartu zen, baino saio hor geratu zen eta gaur egun behintzat ez daukagu, ez? Sikiera balio dadila olako saiakerak eta balio daitezela, nolabait hor sartzeko lauaxeta eta Lizarri eta olako olerkariekin, ez? Hau izan daiteke agian, aipatzen dudala Lizarri eta lauaxeta, arrazoi bat gure poeta iruñarra hain ezaguna ez izateko behintzat, ez? Tokatu zitzaion garai berezi batean lehiatzea, behintzat konpartitzea nolabait ere literaturaren txokoa, eta gerra aurreko garai emankorrura, eta nolabait ere berria izan zen ere bai, Lizarri, lauaxeta eta horixe batez ere hiru olerkari horiekin, nolabait ere zaila izango zen Alexander Tapiarentzako, ez? Beste aldetikan ere Nafarra da, eta lehen aipatu baldin badut, gure hemen Nafarroako kurrikulumean zailtasuna egon den behintzat sartzeko, pentsatzen dut Gipuzkoarra edo Bizkaitarra izan da, erresago sartuko zen hango kurrikulumean, ez? Bada susmo bat, agian oso zuzena, baina behintzat hor dago, ez? Pixkat errepasatuz berari buruzko datu batzuk, bizitzari buruzko datu batzuk, burura etortzen zain lehengo gunean errezitaldian Jose Azkonak komentatu zuena, ez? Agian gutxiago da dakiguna, Alexander Tapiari buruz, dakiguna baino, eta, ez dago historia nahi urruti gizon hau, ez? Baino, badirudi gure zailtasunak ditugula nolabait ere gizon honen biografia zehazteko, ez? Badakigu non jaio zen, badakigu bere gurasoak nongoak ziren, aita Lezakarra eta ama Goizuetarra, badakigu familia izan zuela Leitzaldean, eta hortxe nonbait pasatzen zituen udaldiak, bere lenguzu eta lenguzinekin, badakigu bere familia karlista zela, eta badakigu etxean gurasoak euskaldunak izan da ere ez ziotela euskara irakatsi, badakigu baita ere denda zutela, horre Nabarreria kalean, txokolate eta aizko edo argizari saltzen zuten, denda horretan, Iruñan oso ohikoak izaten ziren bezalakoak, gaur egun ustut bakarra eratzen zaigula, ez Donazar okerrezpanago. Eta, badakigu Parisen eta Alemanian ikasi egin zuela, ez? Alemaniakoa pixka bat, zehatzago izan daiteke arrazoia, Jose Angel Irigarai komentatuta, bere aitari, Aingeru Irigarai eskaini zioten aukera hor espainera irakurle edo, lektor espainol bezala edo joateko, eta, aukera hori ezin zuen bera aprobetxatu eta eskaini zion Alexander Tapiari. Baina, hainbat tokitan, aipatzen da, 3 urte eman zituela Parisen, beste 5 urte Alemanian, ez dakigu zehazki zertan, horretaz aparte, ez dakigu 5 urte horiek, 8 urte horiek jarraian izan ziren, joan etorriak egondu ziren, zenolako jendearekin ibili zen, zenolako, bestelako lanak egin zituen, gauza handirik ez dakigu. Gauza ezaguna da, behintzat bere poema batzuetan horrela sinatzen duelako Bilbon denboraldi bat bizi izan zela, baina ez dakigu zehazki ere zertan. Ez dakigu azkenik noiz bueltatu zen erabat Iruñera, badakigu Iruñan ibili zela Ilundain irinagileen fabrikan kontuak eramaten, badakigu baita ere beretxean Aldapa galean montatu zuela akademia bat, klaseak ematen zituela, institutan ibiltzen ziren pertsonei eta barrez, klase partikularrak, baita matematikak eta hizkuntzetakoak eta bat, baina baditugu zalantzak oraindik, baditugu hutsune handiak eta badira gauza batzuk oraindik xehetu beharrekoak, ez? Esate baterako, badirudi Eldia, Donostiako egunkarian, Eldian eta Donostiako Argia aldizkarian idatzi zuela, hango prentsa jeltzalean, eta hainbatetan bere artikuluetan esaten du, esate baterako Iruñan aberri eguna egin zenean, ez? Pues joango gara Iruñera, iritsi gara Iruñera, etorri gara Donostiatik, olako gauzak idazten direnean, hor, Donostian lan egin zuen, ez zuen lanik egin Donostian, pena, bere alaba gazte hiltzen, Alexander Tapia Perunak, bere alabak zuen oso ongi ezagutu nonbait, bea oso gaztea zelako bea Alexander hiltzenean, eta oraindik investigatu beharko da gehiago, ez? Nenuzimutan ere hor dagoia irekita bidea, eta pentsatzen dut inor etorriko dela gauza hauek pixka bat argitzera, ez? Aipatu dut Euskaldun berria izan zela,
eta Aitzolek berak, poeten nolabait ere gidari edo, kudeatzailea, ez dakit oso itzuzena den, baina bueno, olerkari horien laguntzailea nolabait ere esateko, Aitzolek beraz esan zuen alako batean, publikazio batean Tapia Perunari buruz. Entre nuestros mejores y más acreditados bates debemos enumerar a Tapia Perurena, el romántico selecto y afilado poeta de inspiración viva y fecunda que además cuenta en su haber el mérito extraordinario de ser excelente poeta en una lengua que fue adquirida mediante el estudio, ya que de ella en su juventud no supo ni una sola palabra. Nahiko harrigarria beraz, Aitzolen hitzak, Tapia Perunak berak ere, halako zerbait esaten du, hau jaso zuen Satrustegik, Tapia Perunaren etxean jaso zituen hainbat paper, eta gero bidegileak bildumaren aipatu dudan artikuluzka hori egiteko, nolabait baliatu, eta horrela publikatu zen Satrustegik. O auta mala handia, esaten zen Tapiak, nire gurasoak euskotarrak eta euskaldunak izan arren, ez ziaten euskera erakutsi. Euskadiko uri nagusi zarta eder batian sortua, nire inguruan erdera baizik ez nuen aditzen. Orduan sortu zitzaren euskera ikasteko gogo bizi-bizila, baina zoritxarrez ikaskintzak orain lez, asti gutxi usten zidaten. Beraz, badirudit, guzti zerdalduna zeldako edo iritzi hori edo, ideia hori hor dagoela, ez? Jose Miguel Bidador, irakaslearekin aigera ezagutzen Tapia Perurena. Euskaldun berri, ala zioen, ala ematen du, zalantza batzuk eduki daitezketa Bidadorrek ere ala ditu. Behar bada, Euskaldun berria baino gehiago berreuskalduntua, baina kontua da oso gaztetik hasizera Tapia Perurena euskarazko idazkiak argitara ematen. Bere lehendabiziko poemak 1921 agertu ziren, beraz 22 urtekin. Eta naiz euskera ja landua eta, sakondua. Beraz, harrigarri xamar egiten zain niri, beraz ikasten ari zelako ezin zuen euskara ikasi, berandu hasi zuen euskara ikasten, eta ja, 22 urtekin alako poemak, ez? Pentsatzen dut, besterik gabe euskaratik nahiko urruti egongo zela bere haurtzaroan, baina hor hurbil izango zuela, ez? Etzen izango zerotik guztiz astea, ez? Bestaletikan, poema batean, Baztango mendiak izeneko poema batean Tapia Perunak esaten du. Ni, erakurriko dut, bi bertsolerro dira bakarrik. Euskarari lotu nintzaion orduan, sakon jori nahiez izate barruan. Badakigu, Lekarotzen, irakasle gonduzela, hor, Kaputxinen konbentuan, Lekarozko erretorea bere osaba zen, Bingen Agirrebarrena izeneko apaiza, eta pentsatzekoa da, Baztango mendia poema hori aipatzen duenean ez duela esan nahi Lekarotzen irakasle zegoeneko garaia, baizik eta segurazki Lekarotzen ere gazte zenean ikasle hongo zen. Hori da nik uste dute ondorioztatu dezakeguna. Besterik gabe susmo bada, ez dakit dokumentatuta da zerbait, baina hori pixka bat kokatzeko bere euskaldun berritasun hori eta nolabait ere matizatzeko, ez? Badakigu askotan modestia eta alako gauzak ere hor egon daitezkela, ez? Bestalde, Baztanen egondako garai horretan edo, bigarren garai horretan mintzatik agertu zenean, badakigu Erizkizundirukoitza, hori zen Azkuek aintzinaratu zuen elako galdetegi luze bat, hor bazen hainbat galdera nolabait ere estandar berria sortzeko, euskara berri bat sortzeko edo, akademiak martxan jarri zuen alako proiektu bat, Euskal Herri osoan egin zena, esate baterako gure herrian egin zen, Oion, gaur egun guzti zerdaldunaren herrian, eta oso datu polita da aldortarik ganez, ezagutzen dugu nolakoa zen gure euskera horregatik gan, Tapia Perunak egin zuen inkesta hau egin zuen Lekarotzen bertan. Eta beraz, halako emakume edadetu batekin, Paula Etxenike 75 urteko emakumearekin nolabait ere inkesta egiteko, ez zitzaion nahikoa besterik gabe halako euskara apal bat, ez behartzen Baztango euskaran ongi jardukitzea, ez nolabait ere esateko. Alexander Tapia Perurena, personari doazkionak haren bizialdiari, bentsatu horretatik ezagutzen denari eskenitakoak izan dira Jose Miguel Bidadorren hitzak eta azalpenak. Urrengo batean Tapia Perurenak idatzitakoetara joko dugu, lan hoiei buruzko informazioak eta baita balorazioak ere Bidadorrek berak emanik hoietxek adituko ditugu. Kultur aldizkaria egin dugu hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzaren laguntzarekin.
Eusko ikaskuntza kulturan sakontzen, kultura zabaltzen, Iruñan Gaztelu plazaren 43an dago, baina interneten ere topatuko duzu Eusko ikaskuntza, honako helbide honetan, euskoikaskuntza.org.